bat, bi, hiru, lau, sardina bakalau, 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 bat. Bale. Ixo, nahikoa da. Aupa kuadrilla! Zer, triki-troneko izarrak ikusteko prest? Hemen nago. Ai, txirri ikusi nahi duzue? Eta mirri? Eta nor gehiago ikusi nahi duzue? Bonsoir, Victory! Ingleses, hello, Victory! Eta mirrieraz, tximpon, bokata diatun. Bai, ze ondo, ze ederki. Hasiera doktorea egin. Bai, bengoz kalejira txukuna egin dugu. Inolako arazorik gabe. Paga nahi dugu! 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 Eta euro bat gutxienez! Ez, 10 zentimo gutxienez, Ixo! Jak! Komprome? Ez, oso konprome. Ba, gazte ausartak, paga ederra jaso duzuenez, ba, taldearekiko zuen ekarpena ere handiagoa behar du izan. Adibidez. Felipe Trenari ikatza erosteko euro bat. Eta geltokiko garbitzailei soldata ordaintzeko euro bat. Opelas, hasiera mesala geratu gaitu? Ez, okerrago, datorren astre arte itxen beharko dugu paga eskatzeko. Ale, ez zaitezteko kildu, eta bihotzak alaitzeko kantu alai bat kantatuko dugu. Ni pentsar. Gure depresio handia aukentzeko, gutxienez, 5 abesti egin beharko dituzu, Hori da. Puspurri! Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Barantzeko pikuak 3 bostu ditu, dantzan dabilen horrek oinak harin ditu. Oinak harin harina, guru
astoaren abiada, arrea esto, astoaren abiada, arrea esto. Victoria, Victoria, aurrantza dotoria, Victoria, Victoria, aurrantza dotoria, Victoria, Victoria, aurrantza dotoria, Victoria, Victoria, aurrantza dotoria. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, baita duk ere. Txindatanik jotzen dut. Txindata, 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 txinda, txinda, txindata. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, re, mi, fa, mi, re, mi. Epa, patateros! Badakizue nora goazen? Mirri Venturara! Maleta, listo! Maleta? Maleta postmoderno izango da hori, Mirri. Maleta Mirri malista. Eta gainera, txiribitonek superramaiketakoa prestatu digu. Pelas, txiribiton. Amaiketakoa, amabitakoa, amairutakoa. Se pasa, Ale! Martxa! Stop! Inconsciente. Lehenengo, supermirriventura non dagoen deskubritu behar diagu. Venga, txiribiton, pasema. Ea. Ardezagun pa supersonikoa. A ver. Ya. Hola, xe. Ea, Gasteiz hemen dago, Bai. eta Mirri Ventura... Stop! Kuadrilla, beste aldera. Besteak aurkitzen, Ederki. Gu hemen gaude eta horra joan behar dugu. Gu hemen horra joan. Nahikoa, Mirri eta Txiribiton. Vale. Etorri ona. Belas. Bai. Mirri Venturara joateko lokomozio egokia bilatu behar dugu. Adibidez, barrebusa! Impiusiblea, Mariatu egiten nauk. Orduan, tortolikan joango gara egan, bai? Txiribitoni tortolifobiatea saio bat batean, Orduan miraria beharko dugu, Kontxo! Ara, begira pajara hauek, zeitzura ridikuloa. Zer, Kilimon jarora joan behar alduzu, Ez. Mirri Venturara, baina ez dakigu nola joan. Garraio bidirik egokiena, zen, txirrista txingoa. Entzun, ekologikoa. Ba! Osasungarria.
Eta garrantzitsuena, gratis! Gratis! Gratis baldin bada! Estupendamente! Juhu! Arrazoia duk, Txiribiton. Txirrista txingoan ibiltzeko, txirrista txingo karneta behar da. Tira. Ni oso legezalea naiz. Bai. Bai. Baina pingoat agatik ez ikusiarena egingo bazenute, Iso! Hemen oso burokratikoak eta eskrupulosoa gaituk. Beraz, denok abia puntura. Guazen. Vale, venga va. Hala. Hopela. Txiribiton, zirkuitoa. Horria jarri du. Dena koloretakoak ondo bereizteko gainera. Urdina eta hemen nonbait. Txiribiton! Hori. Mini Montelon zirkuitoa prest! Eslalom! Eslalom! Txiri vuelta! Azeleratu eta frenatu! Zer modu Txiribiton? Erraza, oso erraza. Nik txirrista txingoarekin segulako exhibizioa egingo dut. Animo bat, Txirri Junior, badakik txirritar peto-petoa izela, ea. Ui, ondo. Tapa. Primera. Eslalomak izugarriak. Txiri buelta ikaragarria. Azelerazioa espektakularra. Eta balaztakada apoteosikoa. Baina, kaskoa hastu zait. Suspenso, bonobus. Baina, suspenso eta bonobus. Hau, sustu, Mirri Junior, ire txanda. Uy. A ver. Kaskoa prest. Eta txaleko erreflestantea prest. Prest, hori da. Me llevé. Estupendamente. Listo, now. Venga, tira. Mirri. Super mirri. Bat mi, hiru lau, super mirri aprobau. Bat mi, hiru lau, super mirri aprobau. Bat mi. Junior! Pi. Aixue, deskuidoan zerbait gertatuko balitz. Esan mesedez Amona Martxeloni bihotzez maite dudala, bale? Tira. Fiu, fui, taka. Matrícula de honor, Es suspenso de terror. Baina, habrase visto? Zergatik? Txiribiton, lagundu, zergatik suspenditu behar dugu? Horixe, arrazoi sakona, Txiribitoni, sudurpuntan jarri zaiolako.
minimirri, burrotaxi. Ea ba, azken gidaria! Ondo, jaka reflektantea, kaskoa, ondo, eta txirrista txingoa. Primera. Ahí banean. Sí, ora. Aurrera begira. Txiribiton Junior, suspenso eta ambulantzia. Mirri, txiribiton, martxa honetan, mirri bentura hori bakar-bakarrik geldituko du. Ez, Olio, geuro joango gaitu mirri benturera, opi! Iopa! Patzi, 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 Ez dakizu ez kolpe hartu duen. Kolpe hartu duen, Ondoago ditan txiribiton. Ai. Lasai, nik badakit zeregin txiribiton animatzeko. Dantzan egingo dugu, Altxa guztiok ipurdiak eta Katalin! Katalin txirun txarun, Katalin harinez, zenbana saltzen duzu dozena sardinez. Amalau marabedi presio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan nahi dine. Aratzate honatzate, hartoa jaten zuen paderan bustite. Katalin tiki, Katalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, espaldin bat duzu nahi banua aitzina. Katalin tiki, Katalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, espaldin bat duzu nahi banua aitzina. Katalin txirun txarun, Katalin harine, zenbana saltzen duzu dozena sardine. Amalau marabedi presio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan nahi dine. Aratzate honatzate, hartoa jaten zuen paderan bustite. Katalin tiki, Katalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, espaldin bat duzu nahi banua aitzina. Katalin tiki, Katalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Amalau marabedi presio jakina, espaldin bat duzu nahi banua aitzina.
aspertuta gaude. Anestesiatuta. Aizue, zuek zer egiten duzue aspertuta zaudetenean, Hori da, jostailuak atera! Guazen, guazen! Tatxan! Rocky! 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 Tan-ta-ta-chan! Yahoo! Jopela, txiribiton, senekagarria den erdiaroko saldunetara jolastea. Aizue, mi horreta txibiton, zera jolasten jarraitu horretik. Mirri, txibiton. Bera, jolastu. Egin aurretik, zera, vitaminatu egin behar dugu. Hoixe! Venga, pasema xoxe jatea, Bestela energiari gabe, ezin Bai, daude bai, jokatu. Ez da puloen. Mirri eta txiribiton! Beti berdin jostailuak geltokiaren erdian botata. Narratxak, baldarrak eta antihigienikoak zarete. Kapela txibi, gozoitu izan, Ni pentsa, Seguro Pepitxo izan dela, baiet. Orduan Matisa. Hau misterioa, txiribiton. CSI Gasteiz. Bai? Junior! Apa? Zeba, jostailuak geltoki erdian botata utzi dituzue zikinoso narratxak. Geltokiera gurea ere bada. Eta jostaiak nahi ditugun tokian uzten ditugu. Txirri Junior indignoa! Ara, hemendik aurrera geltokia bitan banatuko dugu. Alde batean, hiritar duinak, garbiak, eta bestean tunante marranosoak. Estupendamente! Alde honetan gaztetxea eta beste aldean parke jurasikoa. Hortxe. Kitxo. Bat bitan banatzen da. Hori. Klaseak zaude koraitik. Eman eurra, Matxina da. Aruntza. Zer demontre gertatzen da hemen? Arazo territoriala, senyora. Akabo! Hemendik aurrera nik kontrolatuko dut aduana. Primero. Hola, chiquito. Kontrola. Concho, Rocky! Rocky! Llama, Rocky! Txiribiton, andade. Aski da! Zein justua, nik nire jostailua berreskuratu nahi dut. Aduana pasatzeko, zer
ordaindu behar duzu. Chiribitón, acción. Venga, Washington, corre, corre. Señora. Matija, please. Begira, nire argazki preziatuarekin ondo ordaindua egongo da, Oase más, que Chiribito, mañana. Chiribito, Nire autografo, oso kodiziatua dago eta, baina nire bokadioa sakrifikatu beharko diagu taldearen izenean. Chiribitón, venga, aurrera. Qué tragedia, Qué tragedia. Zitzen dian, Chiribito. ¡Avanti, Popolo! Stop! Krisian gaudenez, zerga bikoitza ordaindu beharko duzue. Joateko, pitiklin. Eta bueltatzeko, pitiklin, pitiklin. Urroki! Hau da, hau txolloa. Hainbeste jostailunekin, ludoteka ambulante
beste janarirekin sekulako merienda egingo dut Pepito txotxoloarekin. Juhu! Iapa! Baina, aizue, hainbeste liskarra eta hainbeste liskarra txotxoloak ematen dugu, Ez da erabaki oso borobila izan ez, arresia jartzearena. Moraleja, abian jartzen baduzu, gerratea, badakizu zin izango den irabazlea, tratantea! Ai, mirri, arrazoi duk. Benetan, beti aserre eta liskarretan egun baino, hobe da, alai eta pozik ibili. Bai jauna, horregatik, berehala, abestitxo bat egingo diagu, baina, hau ere, moralejarekin, xapata handiaren eskontza, metxa! La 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 la, la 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 la. Zapata handia, ointxo txikia, ez dira ondo ezkontzen, ez orain eta inoiz ez. Ointxo txikia, xapata handia, ez dira ondo eskontzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la. Txapela handia, buru txikia, ez dira ondo uztartzen, ez orain eta inoiz ez. Buru txikia, txapela handia, ez dira ondo uztartzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la. Sabela handia, galtza txikia, ez dira ondo egokitzen, ez orain eta inoiz ez. Galtza txikia, xapela handia, ez dira ondo egokitzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la. Ipurdi handia, aulki txikia, ez dira ondo moldatzen, ez orain eta inoiz ez. Aulki txikia, ipurdi handia, ez dira ondo moldatzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. La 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 la, la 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 la. Sakela handia, bihotz txikia, ez dira ondo elkartzen, ez orain eta inoiz ez. Bihotz txikia, sakela handia, ez dira ondo elkartzen. Inoiz ere ez. La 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 la, la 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 la. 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 La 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 la,
Tripa betetzeko ordua! Pepitxo, geldi! Geldi esan diat, Kontxo! Ai, janari kaskarra prestatu duk, motel, koipetsua! Hobeuke, Amoña Martxelonen baratzako letxuak edo tomatiak jan. Bai, eta nork prestatu behar du entxalada hori? Ba, Euskal Herriko sukalderirik onenak. Arzak? Ez, Arginaro? ez. Zubijana? Pepitxo, sukaldari hori ire begibistan daukak! Hau, badakit, Martin Begibiztategi! Pepitxo, zapaburua, nau Euskal Herriko sukaldaririk onena, neu, txirri! Hau marka izue, Euskal Herriko sukaldaririk onena naizela esan eta begira nola jartzen diren hauek. Txirrizpio, mundu guztia esakik, norden Euskal Herriko sukaldaririk moñoñoena eta divertigarriena. ¿Habrás visto? Vale, y yo! Osea, kamorratzen aina, Beraz, Euskal Sukaldaritzaren lehiaketa absolutoa antolatuko du. Estupendamente, Euskaldaritza! Eta gauza horiek fundamentuz egin behar direnez, norberak bere pintxe kozina izango du gainera. Olala! Txirritarron Nouvelle Cuisine estiloarekin mundu guztia txundituta utziko dugu. Txundituta eta unkituta, bien sûr. Amona Martxeloli lapurtutako babarrun errexetarekin platerka da itxugarria prestatuko dugu. Pusker lurrintzuak eta guztiz! Prut! Ondo. Azken bi zapaburu hoiei ez dietutik ere ulertu, baina atera. Aizue, az dadila Euskaldaritza lehiaketa absolutoa. Txirritarrak, go! Liaririradom, ladiriradom, ladiriradom, Tira. Txura ona. Ondo da. Mirritarrak, harrikitaun. Ea, txiribitondarrak, atxilipun.
erabakiak hartzeko ordua. Aha. Un petit peu de laitue. Un petit peu de tomate. Anpetipe, baina nik sekulako anpetitua daukat. Nio, eharra! 8 pustarri! 8 bakarrik? Tira, uste baino gutxiago. Ja, tira, kompetentzia kaskarra zeukau, Junior. Oh, Pepito hermoso, moñoño eta precioso. ¡Ay, Pepito guapetón! Tío bueno eta cañón. Eskerrik asko, baina hau euskaldaritza da, eta ez Miss Vitoria. Hemezortzi pustarri? Tororo, menuz 8. Xo. Aski da. Ea, ze prestatu duzuen. Niretzat? Tira, eskartzen da. Ahora, tira, niretzat? Niretzat? Bueno, aski. Tira. Jaun Andreok, aurre eta gazte, senar eta emazte, argi dago zeintzu diren euskaldaritza lehiaketa absolutoko garaileak. Tolon, Txiribitondarrak kampeon! Ale. Izkan bila gutxiago, Orain aberatsa naiz. Eta horrengo geltokian txirrikola bana aterako dizuet, Eta ondo portatzen denari, gusanito batzuk ere bai. Bazatoxak, oiko kaletik beko kalera. Bazatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 Baxatoxak, oiko kaletik beko kalera. Baxatoxak, oiko kaletik zezenak. La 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 la. Altza
Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.